hau abia puntua da. Baina ez da soilik programa bat, giza esperimentu bat da. Osagaiak, sei gazte, errealitate ezberdinak eta puskatu beharreko aurreritziak. Saio bakoitzean, errealitate ezberdinak bizitzera eramango ditugu. Euren aurreritziak kolokan jarriz. Detrás de esa mascarilla hay un ser humano, hay una persona. Itxaropentsu begiratzen diogu parean dugun erronkari. Gaurko gazteak baitira, biharko gizartea eraikiko dutenak. Eta nort daki, mundu hobe bat sortzeko laguntzan abia puntua izan daiteke hau. Entzien dituten edo galtzen duzun momentuan askatuzuna. Gaurko egunen uste dut izan dela, aurre iritzi gehien apurtu ditudan eguna. Sartunas ikusi dut eskilara eta zando, joe, eta ni takoiekin. Zemoduz, nola doa orain arte bizitako guztia. Gaur, beste realitate berri bati helduko diogu. Gizarte bazterketa bizi duten pertsonekin egongo zarete saio honetan. Egoera ezberdinak bultzatuta, gizartetik kanpo bizi diren ala bizi izan diren pertsonekin bizipenak partekatuko dituzue. Zer da? Gizartetik kanpo. Ba, gentia, no, eskluiduta dagoena, okay, ba, zero. Kanpoan hori da. Ostras. Ez ni xokan gelditu naiz, Gai horretatik sentitzen naiz oso urrun, baina oso urrun ideiarik ez dakatela. Zero, oza, ez da de iselako urbiltxasunik, oza, totalmente ajenure niganako gai hori. Ez que nik usten dut arpeiz eta dan aliatu jatala, oza, sartu jata sentzazino bat de desagradable. Suposatzen dut hasieratik jabetuko zinetela eskaileren presentziaz. Horiek izango dira gaurko esperimentuko ardatzak. Orain arte bezala, nik gaiarekin loturiko galderak botako izkizuet. Eta, adi, erantzuna baiezkoa bada, eskaileran maila bat igo beharko duzue. Ohartuko zarete mailaz maila, lurretik urruntzen joango zaretela. Horrek ezin hobeto erakutsiko digu errealitatetik gertu ala urruti zaudeten. Ulertuta? Geldituko gara angoian. Ja. Nire esperientziagaz, seguro bai. Joditzu oste meina, gai honetan badekot saurri ritxiek. Orduen, bazdakit, amaituko dut, orgoien. Banketxe baten barruan norbait lo badago, erreparoa ematen dizu, bertan sartzeak. Bai. Neri bai. Buah. Norbait banketxe batean lo ikuste balin badet, ez nahi sartzen. Nahiago dut beste sukursal batera, jundirua ateratzera, bertan sartzea baina. Erreparoa ematen dozta eta ena sartzen. Beldurre bezes no, entzango moten doztela, baina hori bai, ia izartuko dan edo... Ez dakit, aberak bizelan begituko dutxun, ez dakit. Nahiago dut ez sartu. Noizbait pentsatu duzu eskaleek dirua alkolean edo drogatan gastatzen dutela? Bai. Untuzte bildu. Piskat ikusten da. Danak, bizu bat eltzako. Osa, ni askotan izan naiz dirua ematekoa, Osa, nik beti aportatzen dut, baina eski ikusten bat pertsona bat dagoela, ardo botello batekin ondoan nik ez dio dirua eman. Gehiengoak ez pentsatzen dugula, azkenan norbait eskean dagoela o droga edo alkolagatik. Jantoki sozialetara joaten direnak langabezian daudela uste duzu? Bai. Ni bai. Zoi txarra? Nik esango nuke zego. Agian baita agian, Baina batzutan... Andre bakar bat seme alabekin eta ez izatea jan emateko baina diru. Nik uste dut eta lan egin. Arazoa dela soldata bajuak. Bueno, ez dakit, nik baizi akaso... Nik generala ez da ere, digon gonaz. Nik ez dakit, nik okritaz gaizengo ez. Gora eta gora. Kalean biziden pertsona baten ondotik pasatzean, beste aldera begiratzen duzu? Gehienetan bai. Beste aldera begiratu. Ba, nik beste aldera begiratzen dut gauza txardanetan, oza... Oza,
Pauri, kanpoan dagoen jentia eskatzen edo, ba, kanpoan bizidan jentiakin edo, eske sindot. Ordan, sensazio hori da indesagradable, que eske ez dut jasatzen eta beste aldera begiratzen dut. Ez da ondo, baina... Ezin josunera, holako situazio baten aurrin ez ikusi xanak, egin, ez? Realidade bata eta... Eta tienes que comer. Begiratzen diozu de reojillo eta gero jarraitzen zuen. Niri emoten doztelako entrepeni eta sentzazio bat. Ez que zutxe mugitzen inori. Ez que sin más. Ikuste balema de persona bat datorki dala. Diru eskean, ekiden egiten diot. Edo askotan ja esaten ez ez, berak edo zer gauza esan aurretik. Ez dakit, eia diruditzen ondo ez. Da pertsona bat zure moduka. Ez dakit, begitza bestaldera eskizat urtean natural bez. Igo maila bat, lapurtzeagatik kartzelan egon den pertsona bat kontratatuko ezpazen. Lapurtzeagatik? Kartzelan egon duen pertsona bat... Barkatu, baina... Bai. A ber, printzipio zain bertan bai, osea, noia izeten. Bai, eske bere lanian una baldin bat. Eske segaitik oztu deu. Ja, eske hori da. Zartzea pertsona bat, dakizun egon dela kartzelan lapurtzearen, a ber, deskonfiantza puntu hori, dentrada, dau. Así que ez neuke kontratatuk. Nik igoko dut, ze kasuaren arabera pertsona batek behin lapurtu badu bigarren aldiz ere egin dezake, ez? Nik benetan sinisten dut pertsona batek aldatu dezakela. Ni jefe morun faiaten espazta, zoztar dure izerren jaben, ero zerrezta benein. Kale gorrian dagoen jendeak lana bilatzeko esfortzurik egiten ez duela, pentsatzen duzu? Pentsatu izan dut. Nik uste egiten dutela, eh? Ez. Inorrez daukalean nahi deuelako. Horregatik kan, egiten dute. Nik uste daiet, eh? Zer. A ber, nik aldotu lertu, olako situazio baten, olako etxuriaz, dala komplikau lana lortzia, baina nahi da bela edo ez, batzuk igual dauz, zait, edo, que no? Ia zareko, bau. Bueno, ez dakit. Ez que kasu batzuk ezagutzen ditu, nun kalean, diru eskean dagoen jendeak, diru, nahiko diru irabazten du kaletik, eta gainera dazka gobernuaren laguntza batzuk. Ordu nik uste dut beraie bezalako asko daudela. Agian saiatu da, agian ez ezkio gauzak ondo atera eta bukatu du horrela. De hecho, inopaino esfortzu gehiatzen da dela biharra lortzeko. Uste duzu pertsona batzuk jantoki sozialetara joaten direla, nahiz da etxean, janari falta ez izan? Ez, porque niri lotzi emongoztan. Bai, nire baita. Igo maila bat, kalean lotan dagoen norbait, etxera eramango ez bazen. Barkatu, baina de momento ez. Ia esan ez daukat konfiantza. Erosein ez. Ez que erosein ez. Ez dakizu. Badakit, nemoten dagoela pixka desalmada, baina naiz eta hori beharra euki eta ez neneuken eretzian sartuko. Igual, persona hona izango da, seguruna, baina ez que zaindu, ez dagoela zainduta eta dana ez nuke etxera emango. Igo maila bat, droga trafikoagatik kartzelan egondako batekin bikote harreman bat edukiko ezpazen. Ez. Gero etortzen zaizula hor matoi bat. Asuntos pendiente. Ni naiz oso antidroga, orduan horrek ja atzera botatzen dit. Erre nahi dut, droga trafikoa beti erlazionatzen dugu narkotrafikante handiekin eta ez dire beti alako kasuak. Azkenean pertsona normalak gu bezalakoak ere egin behar izate dituztelakoak batzutan. Ezken hor naz nire paitzeko. Behartxu gehienek ikasketarik ez dutela pentsatzen alduzu. Bai, ni bai. Ni bai. Esteko zetan. Baina igual beti. Ba, hausera dagatenik aurre iritziko horrena, eta bai lotzen dut, ba, hause, maia bajundan, gizarte maia bajundan jentik, ez daukela ez duxoik. Ezagutu izan ditut kasuak, unibertsitate ikasketak eta dituztenak eta kale egoeran daudenak. Beste behin, batzuk besteak baino gorago zaudete. Horrek erakusten du errealitate honekiko duzuen gertutasuna zein mailatakoa den. Saio honetan, mailaz maila, berriro lurrera jeisten saiatuko gara. Animo, eta zorte hon bizipenekin. Ez dela posible horrela bizitzea. Realitatetan pasiko gutxarto. Bai, ya bajau algas. Bai. Eta lana baitugu ze denak hartu. Bai, da, gauz, oso goit, bai. Nena gaude zeruet. Uztai, janik eta Joseba, ba, horre, mori, tetxu pintxaten ero, uztai nik. Egia esan hasi eren ez nun espero hainbestezke ere gotza. Bada, kitzelakoek zarien, eta biziko dugu errealitatea, eta kontauko dozkuez historia gogorrak, eta esango dugu, behitxu, ba, pertsona hau igual ez daukalian nahi da balako, edo igual bai esforzatzen da lana bilatzen, edo...
Pero igual kartzelan egondan hori trafiketan, ba, txika, igual da maravilloso. Es que está aquí. Un biarko gara pari. Jatuko gara ya, ¿eh? Naiko. Badaukagu preparatzea, alda jetxi. Joseba. Hombre, Jani. Batera. Aurre iritsi gehien dazkatenak, jontu. Ba, horre, bai, garaia, beto, beto, ongo gara. A ver. Konponduko gara ondo, ero intzate babesa eukingo dugu bat abestienga. Joseba eta Janire kalera bidali ditugu, kale gorrian biziden jendearen egoera erreparatzeko. Eta horrez gain, horietako batengana hurbildu eta hura ezagutzeko eskatu diegu. Ba, bagoiaz, ezautzena. Venga, eta aketza ya. Zitzona bioak ingo gara gaur, Joseba. Espero. Ya está gutatu. Ez dakit gai izango naizen kalean bizi den baten azalean jartzego eta dazkaran aurre iritzi horiek puskatzeko. Eske gainea gaur indu ebila, hotza. Egon bida umel dute guztite. Eske zin dut. Es que está hasta cartoyek. Peitu hor dau beste bat. Eta han bat, eta han beste bat. Ai, beitutan ez. Eta hor beste bat, osea, dau izkina bakoitzean bat. Es que, egin dugu superrekorrido lagurra, eta dauz pillo bat. Pilla da, daudela danak oso gertu. Batzuk zauzen bikotian, gero beste bazauan bakarri janari xaskatzen zaban, eta ikusten jakon bori ez, lotzatuta moduan, ostuta moduan, eta bastante impactau dozta, oinarte ez konturatu izan hain beste dauzela. Esperientzia hau bizitzen etorri gara, beraz uste edes saiatu harko ginatekela bintzatez norbaitekin hitz egiten. Gauza da ez dakitela nola gerturatu gaitezke, ze nola agurtu o nola integratu beraiekin. Beda. Goia zaruntz, igual. Ba? No, handago bat. Handago bat. A ber. Guazen. Kaixo. Apa, kaixo. Kaixo. Janine eta Joseba gera. Jose. Nola, barkatu? Jose. Jose, encantao. Nos podemos sentar contigo? ¿Cómo? Sí. Nos podemos sentar, sí. Lehenengoko impresiño ikusi dutenien, ba izan da hori. Ba, pizkat retxazua, egiz esateko eta ikusi do jarrike hor da. Ba, beran etxuria eta ez da, ba, bueno, ba, ez da izan agradablea egiz ezateko. Bueno, Jose. Lo siento, no tengo silla. No. Ya, no pasa nada. No te preocupes. ¿Qué tal va el día? Es que... Hoy mal. Vale. Hay días buenos, hay días malos. ¿Y cómo son los días buenos? Ya, no sé. 10 €. Y con eso, pues, tienes que comer. Horras esteko zuzetako. Es que egun ikonen hien bez, 10 € gaz norazo y eso. ¿Cuánto tiempo llevas? O sea, yo lo siento, ¿eh? O sea, no te quiero ofender, ¿eh? Pero ¿cuánto tiempo llevas en la calle viviendo? En la calle estuve pues casi un año. ¿Y cómo acabaste en la calle? Pues... ¿Por qué razón? Perdí a mi mujer y a mi hija en un accidente. Y vine aquí a Bilbao, yo no soy de aquí, soy de Málaga. Y vine aquí a Bilbao a enterrar a mi mujer y a mi hija. Ay, ya lo siento, ¿eh? Y ya no fui. Aquí me quedo. Ya lo siento, pero es que me ha parecido tan duro. No, sí. Hay que pasarlo. Yo no lo he superado. Standing on the platform, watching you go. Aún no. ¿Pero por qué te quedaste? O sea, viniste aquí a enterrarlas y no tenías dónde ir a vivir, o sea... No, sí, ya. Con mi tierra, con mi trabajo y con todo. Pero qué va. O sea, fue por la pérdida, ¿no? Entiendo que la depresión... Voy a tocar y es que no me voy. Y no, aquí me quedé. Sobre todo lo de mi hija y mi mujer. Ya, es que... Ya, es que tiene que hacer duro. Es más fuerte. Perdón. Sí, no. Without you.
Buah, ez que entzutean nola persona batek kalean amaitzen duen, olako gauza baten gatik, iruditzen zait oso, oso egin zait oso gogorra. I never thought how much I horra apurtu ja eta aurre iritzi bat, ze beti pentsau dut igual da adikzino kontuak eruan dauzala kanpora, kanpoan bizitzera, eta ez olako tragedia baten ondorioz. Empecé a esconderme en el alcohol, a esconderme tanto que tuve dos veces a punto de irme a otro lado. Me rescataron y me hicieron un albergue. Llevo dos años. ¿En el albergue? Sí. O sea, al menos dormir y eso, ¿no? O sea, sí. No tienes que no, dormir eso, en la no, calle y... o... Es el que te saludo en todos los días. Digo, ¿qué tal, José? Buenas noches. La sonrisa. De que alguien se tanto preocupe, tanto del vigilante, ¿no? Como de la educadora, como de la trabajadora. Eso llena más que me llenen esto de moneda. Porque somos invisibles. Para la mayoría de la gente no estamos. Detrás de esta mascarilla hay un ser humano, hay una persona. Pues la mayoría no nos ven. Kalean bizi den pertsona baten ondotik pasatzean, beste aldera begiratzen duzu? Nik beste aldera begiratzen dut gauza txardanetan, oza... Euren ondoan jesarri nazen momentuen eta eurek dauzen lekuen egonda, hor txikitu inaz, oza, hor kontura unaz, kalean lurrian jarritxea, jentia pasetan da, batzu begiratzen da beholan, beste batzuk ez, sentidu dut, nik egiten duten ari zelan sentitzen diezan. Oso gogorra. En la calle lo verde todo. Estamos abajo del todo nosotros. Abajo ya no hay más. El resto de la muerte. No tenemos más. Gehien baloratzen dutena da, joe, beste personek bereganako ba, agur bat egitea, azkenean persona bat bezala tratatzeak. Y José, para ti, ¿qué ha sido lo más duro de vivir en la calle? El miedo. El miedo. Tienes miedo. Por el día de Juan me puedo dormir tranquilo, porque hay más gente, nos conocemos. Pero dormir, que va, tienes que estar un ojo abierto, otro cerrado. Porque te entran a robar, te dan una paliza o te prenden fuego. Ay, mamá. No, no, sí. A uno que estaba conmigo le prendieron fuego al saco. A la pobre hombre le prendieron fuego al saco, le quedaron las dos piernas. Ay, yo estaba al lado. José, que esatea, beldurra pasatzen duela. Ez nitan, ez nuen hori, espero, Sebastianean. Gure, nere kasuan igual gu geran ez beldurra pasatzen degunak, ez nun espero berak ere beldurra pasatzea. Somos muchos en la calle, pero muchos. Buf. Pues ya tenemos una mini familia, ¿no? Nos juntamos todas las tardes. Y eso es lo que tenemos entre nosotros. El poder hablar, el que te escuchen. Eso es lo único bueno que tiene el día. Eso. I wear this crown of thorns. Josek kalean bizizela ezagutu zuen Carlos. Ordutik, konpainia eta elkarrizketarekin elkarri egunak arintzen dihardute. ¿Qué es algo que echáis en falta de comida y así? De comida, filetes, una chuleta. Sí, ¿eh? Chuleta. Carne. Ya lo que estoy de menos, tenemos una casita. Ya, eso es claro. Y hacerme la comida yo, lo que yo quiera, lo que me apetezca. Jo, ba, aure gaitxe iso zerritxerakoan, ez, gonbidau duguz pintxo bajaten, aureaiekin jarri gara, berbain dotziegu. Tratau duguz merezidian moduan, pertsonak, diaz, pertsona moduan, ze hori bezan da, bez? Lehenengo aldea da, eskale batekin hain sakon hitz egiten dutela gaiaren inguruan, eta ba, pozik sentiara, ze, azkenean sentitu naiz, ulertzen dio dala, eta berari ere laguntzen dio dala, ez? Ordu norrek alaitu nago. Hemendik aurrera mongotzat garrantzi gehiago, benetan garrantzia dekon gauzari. Ze, hasi baino lehen egon azpentzan, ai, koloreti aztu jata ez dote mon, ulieke emu meldute, zazitute, ez dakiz zer da, gero ikusi dote nien hori izan dut, bueno, a ber, mesedez, tontatute gauz, ala zer. Oza, un tortazo emozional izan da, ez, esati horrek ezteko inungo garrantzirik, ze, gaur pestaini apur bat obeto erotxartu daukikiek ezteko garrantzirik olako pertsona bat azkonparaute. Kalean eskean ari direnen historia eta egunerokoa entzuteak, ikuspegia aldarazi diete Janire eta Josebari. Hala ere, bide hau hasi baino ez dute egin oraindik.
da ba, pobreziaren kriminalizazioa. Han daude zeo zer txartu egin dutelako, sentitzen gara como euren gainetik. ¿Esos años que estuviste viviendo en la calle? Son terribles. Aunque sea mi enemigo, eso no lo deseo a nadie. Es indignidad. Todo el mundo te desprecia. Saio hau grabatzen ari ginela, Zaballako kartzelatik bertan grabatzeko baimena jaso genuen. Oso gutxitan utzi izan dute kartzela barruan preso bati grabatzen. Hori dela eta, ezbairik gabe bidali ditugu Gorka eta Janire. Amen, bitu. Espetxe, zentro penitenziario. Venga, ba. Usan, ba. Nina sekule kartzela neon, eh? Neu bez. Esto tiñe resautzen bez. Ba, kartzelan, dekot intriga eta dana, eh? Gogu ez hartzeko. Eta hona, segun honaz, emata supera propia hue bai ez. Kutri? Boa, egune tristie torteko karselara, be. Nipetzetan do barru ebe tristi izango dala. Bai. Ezta? Ez que pelikuletan ikusten da, moruen imaginetan do, dola pasio nese inun bat. Pelikula amerikanu. Dana, bai, albuetan dana zelda, dana kolan, dana begire. Honea, ze huel dixaz, babiskate biurrezko peligulu moten da hau, eta biurra apurraz nu barrure. Nik dekot intriga, eh? Gixi esateko, enatorre biurraz, bez? Nator goguaz ikusteko barrutik erzelako da, sekur ez top pentsa okazen. Nego bai, nego bai, goguaz nator, baina ostia niri rei modesta bai, eh? Geixen nolan dekoten aburuen, ero geixen impactau kostena da, bori, ba, burrukan bat ikusti, edo, bat abesti iriz, ba, joten, o, zakin hil ez tot pentsetan ikusik, unik baten bat, baina olako zor potenti, eh? Muerten directo. Te lo juro. Egorka eta ni ez dakit itxikoskoen urtetan. Apa, hola, buenas. Hola, buenas. Venemos a visitar a Gabriel Gabarri. Sí, Gabarri. Sí. Sí. Muy bien. Vale. Vamos. ¿Y lo dejamos por aquí? Sí. Deposita los objetos que me dejaron en la bandeja. Por aquí, ¿no? Empieza ya la fiesta. Gatuko amentxe barru, desgaurtengo. Be, hasi jakuta, tipu, ez ardeko zueta. Mikrofonue, mikrofonueta, bale, bale, aurrera, baina. Baina, indikazioa? Si, toma. Ia, barriro. Bale. Dene izi irubider, a ber, lehengo, bigarren, irugarren, a ber, Janine Matilla, a ber, zer. Enaz barroen geniliu kosta. Poder invisible. Bale. Abitu 33, me gusta, nire urtiek. Bale, barrure. Beste ate bat, eta garo zaratia, trrrr, eta klaro, atzeko itxi arte aurreko besta zabaltzen, eta... Aia, biskateago biso zentzazinoi, eguan, como, ostia, entzerraten, aziga. Ahi, vamos. Barrio, ba. Berehala, Gabriel Gabarri gelan sartuko da. Burdinen atzean dagoen bizitza kontatzeko prest azaldu da bera. Nondik etortzen da? Zain, ez dakigu Gabriel bakarri dakidala, ez dakigu gaztiedan, nauzizietan, zerren jauen, hemen gauzi, desietan, a ber, kontetako. Apa, egunon. Egunon. Eta, no, ma, gixo nauzi bat, ez da, bizkate, dejaua, o... Ez sorpresi ez, baina bai, enean espero. Bueno, Gabriel ditu naiz, ogeta gaur dut askat. Zenbat, ogeta? Ogeta mar. Ogeta mar. Da, ontsien hori, hemen nara bat amar urte. Amar da hilri abete. Ah, da erusuz amar, amen. Ah, eta zenbat urte egon konfondena? Amala urte behatzi abete da meikagun. Guau. Ba, ni neuke... Psikologu, psikiatrak eta kristo guzti bikone bazen ze amalau urte handi. Ostra, asimilateko amalau urte hor barrun pasabizule, telita marinera. Egon aiz, amalau urtetik gane meretzi urte daño zentral menosetan. Azken hau nintzen Zumarragan, ba, hori hau nintzen amaik egabete, da hortik gane kartzela. Osa, Gabrielen bizitza kartzela da. Eta...
Zehatxik lapurretan etxe. Lapurretan etxe, erren. Bai, bat askate... Zalun ez juego, da askate pare bat kotxe, da denda bat, da gero bik errotamento. Ostra. Nik ez dut lapurtu jaixak emateko, drogartzeko, da ez, nik etxeak eramaten egon. Erregi bat zauan bost pertsonentzat, da esan erraza bizitzia, da... Tu kartzelara sartu dala ostiarren, baina karo, ba, pixkat, ba, bizitxe aurrera eta ratiarren, ze, bost pertsona, bosteun euro, etxien, ez da, da jo, barrok kriston peni emoten daube, bai, ze, izen behar izen da situazio gogorra. Eta, teko zu irurteko umetxo bat, bai, oza, irurte eri hemen bai. Barruen zauzela. Bai, da, okako kartzela eukiroan, bai, separata da, da, bez, bera amakin dau, da, da, bai, ontsa maiatzean irurte izuzten. Da ze lan daruzu, ni kampun eta zeu. Gaizki, oso gaizki, oso gaizki, porque ontsa gaina urte bat eta piku da umieku zigabe. Ah, bai, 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 bai. Nik kuriosidade bat, lehengoko une, zelako izan zen. Ba, bueno, kartelan. Arrarua, porque martuten izan zen, da itxaurnekan, hartxe bion jugua, da hori asko lagundu zetan, baina impresiona, lehengoko une impresiona. Nei bentzat, impresiona jaten. Da, altetik azartu nintzen, da, jende pio bat ikusi nagoen, da, flipau eta garen zinu. Hori jabai da pelikula modu, ez? Hori pelikula izan. Bai, ez? Hori ikusi nintzen, egun pertsona hor, asko esagutzen nintzen, asko esagutzen nintzen, da, itxai hor zagoan, da, ondo, baina lehenko guna impresiona. Ze bizitza erun dago honen muti honek, kartelan sartu erabe, da, kartelan topara, uberan atxe, kalin ez da bena topa, oza, da, zelakure egun bat kartzelan. Nera moduran behintzat, egun normal bat, da, jeki, itxen duzu gozarizia, pizka jena izola soia, izo korrika, o futbol partio bat, o porikiro legida, o dut lan, ordu batetan janari hau biltzen dugu. Baskaxe. Bai, da, geho ordu bizitan, ziagara goiaz berriz, hiru orduko siesta, o telebizta ikusi, o zerbait idatzi, o nagozun egin, da, bostan berriz irekitzen dute, da, saspiretan daño, pues hori, beste partio bat, o girola egin, o... da, geho, saspiretan afarixia, da, sortzita dizetan, berriz gora. Zako gogorra hori rutina hori, ez? Zena, egun guztia berdina diaz. Ba, hini egun guztia hote biziko nintzen, segunero kueda beti bardine, gero orduek dekiez, saspietan jagi, saspietan afaldu, zako egun luzie, boh! Eta erlazinoak itxia hemen, erraza da? Osa, lagunak itxia eta konfiantziak itxia eta... A ver, lagunak itxia, osa ega. Ez da lagun. Osa ega. Lagunak itxia, osa ega. Haik ez errealista. Zugamen sartzea da, da jendia ez duz hautzen. Da, depende que delito ez da ondo ikusitxa. Ja, ez que hori da... Falsa asko dao, tonterixa asko dao, orduan... Konozidoak, asko. Lagunak, gutxi. Ni behiz ez dogaldetzen inorri, segaitxia do kartzelen. Hori da gauza bat ez dozuena galdetzen inoak, oza, kodigo bat moduen edo? Ez, ez, nik. Ah, hori da personal. Nik, behintzat ez do galdetzen inoiz. Porque, ez que ez dakizu gara entzun gaizun. Ni pentsetan do, ni pesnukela galdetuko, ze, karo. Igual, deko zu harreman honan nonoaz, da, derrepente esatetzu, eso zer potenti egin dagoela, eta korto zirkuito. Esakera bat a castellano, krel ladron, que todos son de su condición, ez? Orduan, zu pentsetan mazu zuza zelan fixateko pertsoni, zelan fixako zahalbukuaz. Da, hemen barrun danak izan hori olakosik. Bueno, baina zeure modulure jungoa, zeure launtzea, ez? Baina, hortik hau jugea. Hortik, venga. Baina, gau. My body is a cage that keeps me from dancing with the one I love. Eza, urte askuen egon, zara, orduan, pentsau dozu asko indosun gauzetaz edo... La verdad que bai, no compensa. Ez, ez da. No, betxa. Te das cuenta que onena kanpoan daura, enbene, hau ez da bizitza. Osa, hau izan behar da, euskenean aprendizak moduan erabiltzeko, da, pasar lo que no quieres en la vida. Da, bazete saber que onena kanpoan daura, zure jendeak galdien daura, da, bizitza galdien behar daura. Osa, que buelta asko mondotza esku, zeas? Bai, bai, bai. I'm standing on the stage. Eta zelan ikustezu zure etorkizune, zerren gozu lehengoko gauzi? Ba, umia hartu zeuro, da, nein dezinua lanian ibili, baina zukaldian, porque zukaldia hartzak guztatzakata, gara ondai din joan. Osa, que etorkizune ondo ikusten duzu gogotzu? Ba, azkenean gauzak ondo itxeko, ez da asko bihar.
Ja. Jende bakazurekin da gogo badakazu. Igo maila bat, Lapurtzeagatik kartzelan egon den pertsona bat kontratatuko ezpazen. Lapurtzeagatik. Kartzelan egon duen pertsona bat. Barkatu, baina... Bai. A ber, prinsipio zain bertan, bai. Osea, noi eixeten. Ba, eske bere lanien una balin, ba. Eske segaitik oztu deu. Ja, eske hori. Ja. Baina, bera, iesautute, nik uste dut danok merezi dugule, ba, hori, bigarren aukera bat, eta aurre iritsuri apurtu dut. Una xe arte lagundu einke, amendik aurrea ja... Ezin gazartu. Bueno, así que va, es que ricasco. Va, ese veri, entonces ahí chic. Ese veri esto si contate. Va, y te dan a Sabalciarra, no estás, es Abalduzana. Es que ricasco, eta ánimo. Ya te engatzu zen urtik, eta gero ko bizitxan. Vale. Y es que... Bueno, ese veri. Venga, va, es que ricasco. Ven arte. Agur. Ba, esperientzia lehengotan hori tentsino asko ukindot, baina intriga. Eta hori noi epizkat, ba hori, pentsetan ez, bo, aslako suerti edekoten, kampuen hau, easken hau, nahi duten hain aldot, eta, ba, konzienti izen behar dela, ba, noberak zelako erabakisek hartzen dauzen. Azkenin, iso bezetik, kriston tuntura etxezu, eta mierdaz jositxeza. Gure gazteek ez dute inoiz ahaztuko Zaballako kartzelara egindako lehenengo bisita. Datozen minutuetan Maider eta Andoni Mikel Goñirekin egongo dira. Bere belaunaldiko pilotaririk onena dela diote askok. Besteak beste 2001ean lauta erdiko txapelketa irabazi zuen. Bere ibilbide profesionala beti egonda polemika zinguratuta ordea. 2018ean pilotarioia espetxeratu zuten eraso eta estortsioagatik. Orain dela gutxi irten da Zaballatik eta kartzelan bizi izandakoari buruz hitz egiteko prest daukagu. Handik eta izen zara eta aterrizatzea lehiko zaila da. Hori zaten da. Bai, bino, bueno, pixkana, pixkanaka. Azkenin, bakotxe bizitzen duna horreri buelta ama eta hortik ikasi eta hemen etxe besterik. Nazta, ala etxo petxo egin buera. Gorka eta Lorea, jangela sozialera bidali ditugu, egoera lazgarrian dauden pertsonekin egotera. Bertan, jangela hau erabiltzeko beharra dutenen errealitate gordina biziko dute. Oso espektante naha, goguaz naha, ia zer dan jantoki sozial baten egon zelan funtzionaten da nik usteko dut izan. Zuek hamen karitasen zemat erabiltzai eukitxe zuez. 1000 menu emoten dira gutxi gora Bilbon egun bakoitzean. Gudeko guz 200. 200etik 75ek gutxi gora bera aukera dute taparra eramateko, ordan 180 pertsona bertan jaten dute eta 75ek gutxi gora bera taparra eramaten dute. Inoiz ez naiz jarri pentsatzen hainbeste jendek behar hori daukatela, ta dela egunerokotasun bat. Eta hain entzutean zifra horiek izan da. Estamos con los tapers porque a las 11:30 tienen que salir. Y nada, si nos quieres echar una mano con el pan o si alguien sabe cortar. Sí, lo que sea, tú mandas. Erabiltzaileek sartzar daude eta oso urduri nago ze pentsatzeakin bakarrikan sartzen den pertsona bakoitzak, ba, ze egoera duen. Eta buf, ematen dit gauza bat. Opa. Opa. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Muy bien. Estoy aquí a poder tomar la comida. Porque si no tengo esto no tendría... ¿Desde hace cuánto? Pues 3 semanitas o así, tampoco llevo mucho. ¿Ah, sí? A veces sin trabajo y eso y no... Estoy moviendo los papeles para las ayudas y eso, pero... ¿Y mientras, entonces, sí, de me ayuda, por lo ¿no? menos, sí, porque es que sin ingresos como que no se puede. Un bache un poco gordo para mí porque nunca he estado en estas condiciones, pero... Por lo demás, si hay que pasarlo, pues hay que pasarlo. Bien. Rápido dejamos esto. A ver, ojalá, que tengas suerte. Bueno, pues, muchísimas gracias. Nada, gracias. Nada, a ti. Bueno, gracias. Que aproveche. Aupa! Aupa, gaixo! Egunon! Ni Gorka naz! Aupa, jo! Gilorea! Aupa! Zer, jantok irazatuz? Bai! Bai! Pasa nahi! Bueno, eta guazen? Bale, bai! Bale, bai! Bale, bai! Ondo, bai! Behar bada, aurre iritzi bat da, baina nik Jonander ikusi eta lehenengo itxuran, eske ez zitzaiten ez da burutik pasako kalean biziden pertsona bat denik. Zer dala eta tortezaz jantok ire? Te encuentras una separación, coges caminos un poquito, pues, que...
son un poquito no buenos ni normales. Y bueno, te encuentras en una situación que te encuentras en la calle y al final, pues bueno, pues tienes que... Pues yo soy una persona que no me gusta tirar de familia ni preocupar a las familias y me lo he comido yo. Y aquí estamos, aquí seguimos, adelante y... Auda, esto es lo que hay. Eta, ni neuk igual launzi bai eskatuko neban, Baina, ebe bai, komprensiblire, ba, igual askanin lotzik, ero isateko erik, ez? Ba, ez tozun nahi inor preocupazua txik, zeure goera bat alako, eta oso respetabli, baina gorra, oso gorra. Alien igual, dara matxat igual, lau urte terdila, eta bueno, azkenien eiten, osea, tardes a la calle, al final, osea, no hay otra. Zego gorra, momentu honetan, Jonander kontatzen nahi zaiguna. Daukat gorputza, dauka sentimentu bat barruan? Pasaría otra vez por todo esto, para ser el que soy ahora, pues yo creo que pasaría por todo esto, para ser el que soy ahora. He aprendido mucho, la verdad, y es más, ahora me dedicaría o me gustaría hacer una formación o algo para seguir ayudando a otras personas que están por la misma situación pasando también. Eta badakazu aukeraik hori etxeko? Bai, bai, untxe ikusten ari naz, osiñoak eta, eta bueno, dauz forma osiñoak de 3 años eiteko, eta animatuten hau. Beran iztoixatik gexin harritxuna dena, izan da, egun batetik bestea aldatu lehikela gauzak, espero ez tozun nin. Eta orduan, momentu honetan, aterpetxerik ez daukazu. Aukera ipestakazu. Bai, aukeri ezaoztie uri bitarte, baina, bueno, karo, txakurra dekotuntxe, regalo inoztie txakur bet, eta txakurrak ezin dira sartu. Orduan, txakurra ez dut abandonatuko kalian, ez da? Neri adibidez oso gogorra egiten zait, berain historiak entzutea, kalean bizi diela, eta bueno, nire burua jartzen da pentsatzen, adibidez, pertsona horrek gaur gauean non egin behar duen lo. Horretxo gazta da, gexin, lau urte handi da, kalin. Zuke igartezu jentik aurre iritzi xataukela kaleko jentin ingurun, zakalin bizitzazen jentin ingurun? Bai, hori da tema bat, que me kema bastante azken nien. Jenti petxetan de, hori, que igual ha sido por drogas edo adizinoak, eta este-este-esteko no tiene nada que ver, al final. Igual izen da impresarizo bat, eta lapia huelgun de tal, eta, oie, ikusi azken nien kalien. Behartxu gehienek ikasketarik ez dutela pentsatzen alduzu. Gezen dukan aurre iritzi zan ba hoxe, adik zinuikin lotutako jenti xango zala, eta konturatuna ez dala izatxi pezolan. Osa batak ez daukela bestia zer ikusirik. Eta gero gauza bat esan bihot, ekalien dauen jenti azkenien, normalmente 99,9% danak jente oso ona dire. Oso ona eta bizotx honeku gero bai. Bai, izkazkenian da sensazio bat, gaztia, euskalduna, kalian bere historia kontatu digu, zergaitik hanbukatu zuen situazio horretan, eta nik uste dala situazio bat ia inor pentsatuko ez duna gertatu litekenik, eta edo nori gertatzea dago, baina ez dugu pentsatzen. Hola, para lavar, y esta ropa para lavar, ¿verdad? Vale, Kataria, ¿verdad? Este eres tú. Voluntarioekin lanean jarri ditugu gazteak, ez baitako errealitatea hau ezagutzeko modu oberik. Ba, hemen hasin voluntasun papera oso importanti eta beharrezku. Euskadi neura getxen daren biharra txik ez pasan izango, honek jenti honek ez baneukiko ez jatekoik, ez dutxaik, ez erropa garbirik, ez ise. Sí. Muy bien. Este es el que come todo. Todo come de todo. ¿Quiere un poquito de pastel de dientes? Sí, por favor. Traemos vale. Un yogur que vale. Se han acabado, pero sale sal. ¿Quiere un poquito? No, me gusta así. ¿Y tú cuántos años tienes? 54. ¿Y de dónde eres? De aquí, de Bilbao. Asko leira besan dana que amengo xikixati, ez autiro ben dana que Euskal Herriko xandiz. Eta azkarin gutak hauen aurre iritzixe kanpotaratik galin bisiri zen jente gexengu, ero baztertute erazen jente gexengu, ba ez da holan.
¿Cuánto tiempo llevas viniendo aquí? Pues alrededor de 6-9 meses. Vivía con mi hermano, lo típico que teníamos en la hipoteca y tal, y al final, por lo que pasó, lo de siempre, lo de los préstamos, no sé qué, y tuvimos que dejar la casa y esas cosas. ¿Sí? Uh-huh. ¿Y ahora mismo, entonces, tú dónde vives? Ahora en la calle, porque estoy a la espera de que me den albergue. ¿Qué supone? ¿Qué ayuda te supone a ti, pues, un comedor social como este? Pues me supone bastante, porque si no tienes ni para comer, ¿cómo te buscas la vida? Sí. Sé que hay gente, por ejemplo, que tengo conocidos que andan en la calle también y eso, que andan pidiendo y eso, pero a mí me da mucha vergüenza pedir. Porque siempre, más o menos, he tenido trabajo. Como trancas y barrancas, he trabajado en muchas cosas, de peñar de albañil, con electricistas, de jardinería, bueno, he hecho infinidad de cosas. Y no sé, me da un poco de bronza de tener que pedir. Y luego también porque la gente te mira de arriba abajo, de abajo arriba, no sabes, mucha... No sé, no me gusta. Nik uste eskatzeko puntua eta lotxa emate hori ez dela besteek esaten dutena gaitikan. Gehiago dela zure gaitikan eta azkenean zure dignidadea nondik doan eta zer sentiaraste izun horrek. Ahora ya ha pasado el verano, llega el invierno y no sé cómo lo ves, con un poquito de miedo, estar en la calle... Sí. No, miedo no, más que nada por el frío y eso. Un poco el frío, buscar un sitio donde cobijarte, que tengas un poco de techo y que no haya humedad o que te corra el aire, que te corra una corriente y cojas frío. Jesús Segonda, bere bizitza guztin, lanen eta orain kalean bukatu du. Eta hori nahi oso injusto iruditzen zait, osea, horrentzako egon behar luke soluzio bat, zerbait, norbaitek egin behar du hori horrela ez gertatzeko. Hostia, xokanti, porque hornetxek demostraten dauk benetan, erosenia jalgako la pasa hau. Datozen minutuetan Maider eta Andoni Mikel Goñirekin egongo dira. Pilotari ohia 2018an espetxeratu zuten, eraso eta estortzioa egiteagatik. Orain espetxean 3. gradua ezarri berri diote. Nik uste dut errekapazitatu ondoko Mikel Goñi batekin topo egingo dugula, ze azkenean gaztelan denbora haunitz bada libre, ez? Gogoak dekotaz, baina ez dakit momentu ez te respetu, eh? A ber, eske, a ber zer dinon, ez dakit, ez te zango zebez. Bueno, zelan? Ongi, ondo. A ver, que... Olako sorpresa nola da? Olako sorpresa? Ona. Kuriosidadea, eh? Bai, bai, asko. Bai, ze boto gatu, ez? Ez, bai. Kartzelan egon den inorrekin salaztia, eta... Bueno, lasai. Ez konbito, mino jende txarrez gara, eh? Asko. Zori bat, egu, eh? Bajo, bai, eh? Bai, bai. Bueno. Oin kalean, zauz, ez? Edo... Bai, ja batxut, ja, pues, amago zeuneo, kapatzen nintzela, 3. graduan. Zen baden bora egon duzara, barrenean? 3 urte eta bila bate. Ostia. Bada, eh? Luz, bai. Luze. Azkeneko 6 zortzilatik oso luz. Hasieran, bueno, sartzen zara eta dakizu, baduzula denborarako, baina azkeneko momentuetan da luz egiten zaizkizu. Momentuetan pozik, ez? Ja, makurrena inda dago, kanpoan, 3. graduan, eta, bueno, ja, pixkote aterrizatzen, ja, pues, normalia bilatzen, ja, pues, lana, pixkot kirola, eta, bueno, nire nahoko bizia hartu nahian, ez? Azkara, urteta kartzelatik irurten ostean, azkenean ikusi bari jentea, edo... Bueno, jendea, han azkenik komunikazioak eta badire, eta egia erran da, ba, jendea ikaragarri portatu denekin. Astero-astero, kuadrilakuk, mengatikakuk, saturtzikuk, lagunak, familia, dena, astero-astero etorri dire. Momentu txarrenetan ikusten da zein dago zuruen doan eta zein ez, ez? Eta sorpresa asko hartu ditut eta generalin onak. No, bueno, ni egia esan da, enda izazki egun du. Azkenean, pues, falta ematen ditut, pues, emeak, familia, eta momentu txarrak ari badire, pues, fetxak eta askotan horitzen zara, minio. Beste gaineko azkenen, ja, baduzu zure buruan pasa imar duzula, eta amargatzea eta hori azkenen zure kalterako da. Kartzela da, ez, eta azkenean naiz eta harreman telefonikoak izan edo bizitaren bat, azkenean denek ditugu egun beresiak, familiarekin egon nahi dugunak, edo besarka da bat behar duguna gure maiteena, ez? Sartu nintzen horri Iruñean, hasieran, eta giharra da hasieratik, lebitziko eguntik, jitu asko eta daude, eta pilotariak eta jituk harreman generalin ona ikutzen ginen, eta nire zeratik lagune egin ditun, eta lagunen aldetik oso konten, han Iruñean eta bai, bai. Sartu beharko banu, kriston urduri egongo nintzateke eta beldurtua. Nik uste dut, nire kartzelan sartu beharko banintzen oin, egongo nintzela
Holan. Bueno, asiste sigue estudiatzen, tenin un sukaldaritzeko tituloa, eta gero ya lanera. Ofizioan hasi nintzen bi aste edo, eta luego ya gero ekonomatuan. Kafeterian. Naiz kartzelan edo naiz edozin lekutan, ez? Bakotxak bilatu behar du supervivientzia modun zein eta gauzak ongi joan dain eta lehen bailen ateratzeko. Eta orain reinsertatze bideo honetan ja ez, kalera ateratzen zarela eta guzti hori, zuk uste duzu gizarteak ere bigarren aukera hori ematen dizuela ere? Handik eta izan zara eta aterrizatzea lehiko zaila da. Hori zaten da. Bai, bineo, bueno, pixkanak, pixkanak. Bara, azkenein, badaude zeren gari sartu dintzaren, ez? Eta, bueno, ni gauzak gaitzki nitun, bineo, jendea badaki gehien bat, badakite zeren gati izan duen, eta horregatik, kapolatek eta jende guztia arrebes, eta, diablo duzu zerbait ere deitu eta, bai, bai, bai. Kasunetan, Mikelek, nahiko suerte dekola, ez? Urten dala kartzelatik etorri da bere herrire, eta lortu gobe la gentean apoio hori, eta argi dekotela kasu askotan ez dala horan pasetan. Toren galdera zaia, Mikel, zer da kartzelaren onena eta zer da kartzelaren txarrena? Egotekotan. Baldin bada. A ber, ez dakit, onak asko eta dizkitu lagunak eta askok, eta, bueno, gero makurrena hor, pues, entzien dizuten edo galtzen duzun momentuan askatuzuna, ostias, zuek ez duzue gauza askorik, momentu enten gaizkin nago eta banei ondartzara, banei mendira, gaizkin balima zaude, huelta man, eta txabolora. Txerringo dozu, ja, eskirutzi. Nik uste dut, reinserziorako joarko ginula gehiago pedagogia eta psikologiatik, eta ez kartzela instituziotik. Bere esperientzia gatik eta kontatu dizkiguna gatik, erresa ez da izan. Eta orain mugarik edo baduzu mugitzeko edo... Ez, lanagatik eta ez dute problemeak, eta gero gurasun itxera naparra, eta semiak eta marrilin dozko, eta ez diate informe honak eta garri ditut, eta esan diate ez dute la... Alzara joan eta aldozu... Abisoratu ezkero, eta hori jendeko... Bale, gana dut kartzeletik ez duzula olako radio bat eta hortik ezin zela... Ez. Etxean bai, azte tartez eta marrazara gabeko amaiketan itxin, pulserak inda hori, bineo ez dut, ez dut. Zoran, irugarren grado zade, da, esaten bezala, un arma de doble filo, da libertade, bineo, bueno, gauzeko ongi marrituzu, eta, bueno, hoi argi dago, ez, voltatzea izango ditzake berriro bajoi bat, ez. Eta, hon ja kalean zauzela, torkizunari begirez, asmodeko zu, edo? Bueno, momentuz, nabile lanen bentaren dugu ezala, eta intentzia, bosutxe, bida lasai eraman, palaz pixko jokatu, eta ero gudaran zabe pixkote eskuzte partidon bat, ero bezea. Fronteira huelta. Bueno, bineo, ja lasai errin, ez, bazkara baten. Bai, pues, momentu da disfrutatu, bazkari, afari, lagunak, eta azkenin bakotxe bizitzen duna horreri huelta ama, eta hortik ikasi, eta emiratxe besterik. Ala etxo petxo egin fuera. Ya está. Bai, bai. Ba, eskerrik asko. Mila esker, joaz. Demora guien pila bat ikasiko. Zenik ez nuen ideiarik ere nolako zen, nola kartzel bateko eguneroko tasunda. Duda baletxo zu, galdetu. Ez jun. Entzutea folako relatoa, atleengo pertsonan, hainero indala oso gitzu urten da kartzelatik, gogor. Esperimentuan nituen aurre iritziak nik uste dut aldatu direla, eta Mikelen esperientzia ezagutu ondotik, nik uste dut ezberdin ikuseko ditu dela hemendik aurrera espetxeetan egondako pertsonak. Pertsona bezala ikusiko ditut eta ez delinkuente moduan, eh? Maider eta Andonik gizarte bazterketaren inguruko azterketa egingo dute. Esperimentuan Jose Miguelek hartuko du parte. Kalean bizi izan da, baina ez gazteek eta ez gainerako parte hartzaileek ez dute horren berri. Behira hortik heldu dire ja urduri aurpegiarekin. Gure moduen, gu egoten gara urduri, eh? Jo, berbaia. Nik ulertzen dotaz. Eta okerrena da ikustea zure buruan ondagoen, ez? Ja. Horren itzi dituzunetan. Ja, horzen lan baitzen da ben. A ber. Gaurkoan ingo dugu esperimentu bat gizarte bazterketan inguruen. Jakiteko, ba, zuen iritziak apurra zeinek diren. Guk 10 galdera botako dizkizuegu, eta zuen erantzuna baiezkoa bada aurrera pauso bat eman beharko duzue, eta ezezkoa bada pauso bat atzera. Ulertuta? Bai. Bai. Banketxe baten barruan norbait loba dau erreparoa emoten dutxue bertan sartzeak? Erreparoa ematen dizu? Bai, nire bai.
Azkenean ez daukan non loekin, ez da... Eta ulertzen dut egoera, baina ni ez nazer oso sentitzen, ez? Beldurrak horrelakoak dira, ez dira razionalak, ez? Ez ados, ados naiz. Dibak itarrizkurik ez dagoela, baina... Emon pauso bat aurrera, zuen semea alabak, kalean bizi izen da nonoin zaintzapean, itxiko ez bazinu ezen. Bai, osea, se ez dakit, osea, nik ezagutzen badut pertsona bat eta ez dakit zelako pasatuta. Azkenean adina hartuko duzu, ba, ezagutzen duzun pertsona baten menpeiztie, zure semialabak. Ez du esan nahi pertsona txarrak direzenik, baizik eta egoera txar bat bizi izan dutela. Hori, da, ni ados nago, bai. Ere. Berak segurazki ez du aukeratu kalean bizitzea. Da horrek ez dio kentzen ume bat zaintzeko kapazitatea. Ke ba. Kalean bizi da nonon ondotik pastan sarienean, begira da ekiditen dutxe zue? Nik egia esan bai, ekiditzen dute begira da, ze txarto sentiarazten nago. Azkenean, begietara begiratzen bai zu pertsona bat, eta ikusten duzu bere sufrimendua edo, ba, igual behartuta sentitzen zara zerbait emoteko, edo ez dakit nikola, hona sentitzen dut. Begira da, kere empatia gertu dezake, eta bueno, nik ez dut begiratu behar badu begiratu kodotzat. Nik uste dut, ba, abegira bat edo egunon bat, ba, danok behar dugule. Kale gorrian dauden pertsonek lana bilatzeko esfortzurik egiten ez dutela pentsatzen duzue? Ja, berez da zaila lana bilatzea, elkarrezketa batera joatea, ba, zupetzak kalean bizi den bat elkarrezketa batera badoa, hemen agertzen adikiren aurreritxiekin ere, zelako zaila izango den lana topatzea, ezta? Bai, nik uste dut, bai, bilatuko dutela, baina hori izuk diozuna, zailtasun gehiago dutela lan bat topatzeko, baina bilatuko dute. Eman pauso bat aurrera, kalean bizi diren pertsonak euren itxura zaintzen ez dabela, uste badozuen. Zaurru juzare! Atzera, noa, zu batzutan aurrera, eta hori da. Nik uste itxura bai, zailatuko dira zaintzen. Gero gauza da zailagoa izango dutela itxura zaintzeko, ez? Tardun, igual horregatik badirudi batzutan ez dutela asko zaintzen, baina zailatuko dira. Zuen seme edo alabaren batek, bikote harreman bat kartzelan egon den norbaitekin hasiko balu, kezkatuko zeinateke? Hasierako erreazio izango zen bildurret. Aurkezpen karta izeten bada kartzelan egon dela, ba, bueno, ba, punto negatiboa da. Kezka hitzak horrek esaten dago, ez pizka de kozula, ba, ez? Ja, zer izango zen, jakikun biharko zen bueno, dana, zer izen zen, zelan, badana, baina, bueno, datu hori izan da, ea bakarri, josti. Emon, pauso bat aurrera, inoiz kalean bizitzen amaituko ez dozuela, uste badozue. A ber, ba, bizitzak buelta asko ematen ditu, ez? Baina ez dut uste hain txarto jungo denik bizitza kalean bukatzeko moduan, ez? Benetan nahi zigur zaude, zendukela inoiz kalean bukatzeko arriskua izango? Kontan izan, egoera zema buelta ematen dituen, zema jende geratu den etxe gabe, zema etxe kaleratzen ematen diran egunero. Orduan, nik ez nuke inoiz izango, ez dago nik aukerarik kalean bukatzeko. Inguruan dekozun jenteak nik uste dut ez dotzule itxiko horra heltzen. Kalean bizi izan zara inoiz? Joder, pauso bat aurren eman du, Esan espero, tio. Joder. Ja. Eta gutxien pensatzen genuena? Ja, esakit, tio. Gutxien espero nuena zen... Partaideen artean pertsona bat kalean bizi dena izatea zen, ez? Era justu azken galderan, erantzun ostean dana, bai. Geratzen zara, holan. Bai. Ostia, hau zabalik. Bai. Hola, pues me llamo José Miguel. Yo sí he vivido en la calle. Soy de Madrid, pero vivo aquí en Bilbao ahora. Y por circunstancias, pues me he tocado dormir en la calle 5 semanas. Pasando frío, hambre y muchas cosas. He tenido 3 empresas y ahora mira dónde estoy. Y no porque no lo esté intentando, sino que sí que lo intento, pero bueno. Ahora encima, como tengo el aparato este, no puedo trabajar. Así que, bueno, como en un comedor social, duermo en el albergue y pido en un banco en el centro de Bilbao. No nos queda otra. Yo no he visto mal, o sea, yo me aseo todos los días, me afeito, o sea, yo me cuido, me intento cuidar dentro de las posibilidades, me cambio ropa todos los días y nada, pero sí, la gente te mira mal. Como que no quieres superarte, yo sí que me quiero superar. O sea, no hay que mirar mal a la gente porque esté en la calle.
Yo me valoro mucho cuando la gente se para a hablar un rato conmigo, más que me dé una moneda. Con que se quede 5 minutos hablando conmigo me vale mucho más. O estás todo el día solo, y que a nadie le pase. Eso es. Claro, porque nadie, yo no me esperaba que iba a llegar ahí. No, si me dicen hace 3 años, no. Pero me ha tocado. Así que no sea para muy, muy largo, que me quiten esto y que me ponga a trabajar pronto. Es lo que quiero. Tener mi casa y, bueno, tengo un par de hijas en Alicante que no puedo ir a verlas por tema económico, claro. Pues si no, cuando trabaje, pues ya iré. Así que todo vaya bien y nada. Y os deseo suerte a todos también. Joder, muchas gracias por... Y gracias por venir. A ti. Ba, azkenien Jose Migueliek izan dauen historizue, izan da unkigarria, eta azkenien bera ikindozu gertu, ezetu gozu, eta azkenien eltzen jatzu, ez? Eta uste dut dala gauza bat gaur egun gero eta gehiago ikusten dala. Eta azkenien gure bizitza itxegu eta ez gabiz ikusten baina jende asko daukalian. Bueno, ba, behin Jose Miguel ezagututa, ba, ikusten dozu, noski, ez? Azkenean zauzela zu bezalako beste pertsona baten aurrean, sentimendu, pentsamendu, bizimodu... Eta askotan behar dauena dela lagun bat edo norbait behintzet apoio ukitzeko. Bai, da empatia falta da. Entzutia, ez? Eta bueno. Nik uste dute empatizene faltan dizauku, lehia zaparra da handi badatoren empatizena eta danok bustitzen gaitu zen apurtxu bat. Nik uste dut esperimentuak baliagarri izen dala, ez? Euren pentsamendu gukete zera ikitzeko. Bai, ez, gure moduan, zazkenean dire guk ditugun oiturak haunitzetan, ez? Persona batez begiratzeko edo dirurik ezateratzeko kajero batean norbait badin badago, eta jo hori parez pare ikustea eta erantzunak ematea, ez? Azkenean ez duzu pentsetan askotan horretan, eta horretarako nik uste dut baliagarri izen dala. Bizitegi, gizarte bazterkeria pairatzen duten pertsonen alde lan egiten duen elkartea da. Ara joan dira Joseba eta Janire, eta dagoeneko Mariarekin hitz egiten ari dira, kalean bizitu duten ari buruz. Dauz pillo bat, oza, bideon bizinaz eta enaz konturatu hainbeste da manik. Apur bat haunditu egin da tartea, oza, 2004an, zeuden kalean 328 pertsona, bueno, kalean eta aterpetze artean. Eta 2020an, COVID-agatik, eta, bueno, bebai, haunditu egin dalako kopurua urte hauetan, 384 zenbatu ziren, bai, azkenengo ikerketan. Bilbon, bertan bakarri, Bilbon, da pillo bat. Zeiren dala ergo eta malo, bai. Eman ditu dandatuekin, bai, ikusi dala, Joseba eta Janire harritu egin direla, azkenean jendeak ez duelako imaginatzen, hainbeste pertsona daudela kalean. Batzutan da, pobreziaren kriminalizazioa, osea, han daude, zeo zer txartu egin dutelako, eta batzutan nik uste dut, jendartek hori pentsatzen duela, ez? Zeo zer gatik izango da, edo, eta zentzu horretan, moralki batzutan, sentitzen gara, como euren gainetik. Beraien gana ez bali magara gerturatzen ezinezkoa da empatizatzea, zera bat empatizatzea, baina nire nik uste zailtasuna dagoela nola gerturatu beraien gana. Beste oitu zinen itxaz bat izatera. Nona aztu egin zitzaizu, egun batean eguzkia izan zinela. Orain gazteak erabiltzaile batzuekin bilduko dira, lehen eskuko testigantzak jasotzeko. Apa! Kaixo! Hola! Hola! Vosotros sois de Bilbao, ¿vamos? Yo soy de Tánger. ¿Cuándo viniste aquí? Pues yo vení a Bilbao desde el 2008. ¿A día de hoy sigues en la calle? No, a día de hoy no. A día de hoy estoy un poquito mejor. Estoy en una casa compartida. ¿Y esos años que estuviste viviendo en la calle? Imagino que serían brutales, muy duros. Pues son terribles. ¿Qué crees que te diga? Es que eso no lo decido a nadie que viva en la calle. A quien sea mi enemigo, no le deseo que duerma en la calle. Te quedas sin dignidad, sin nada. Todo el mundo te desprecia. Es que como si no existes. Estás como no estás. Invisible, ¿no? Invisible, totalmente. Kalian bizi izan pertsonak edo diesan pertsonak esaten dabe, invisible bihurtzen direla.
da zando bitxu, ba, nik oinarte ba, hori indot eta ez dut nahi izan gizio horren konplize eta aldatuen gotori. Iruditza zait oso tristea, gogorra bai da, baina nire triste iruditza zait ba, gizartea baztertuta ez dauden hoien jarrera. Aurora, itu eres daki, eres de Bilbao? Sí, yo soy de Bilbao. ¿Y qué es lo que haces aquí en Bizitegi? Pues en Bizitegi hago teatro y sobre todo actividades. ¿Y qué te aporta Bizitegi? Pues sobre todo para mí supone el pertenecer a un grupo, la red social. Pues yo aparte pues estoy en la búsqueda activa de empleo. Pues haciendo cursos con lanbide. Kale gorrian dagoen jendeak lana bilatzeko esfortzurik egiten ez duela, pentsatzen duzu? Pentsatu izan du. A ber, nik aldot ulertu, olako situazio baten, olako etxuriaz, dala komplikaue lana lortzia, baina nahi da bela edo ez, batzuk igual dauzai, todo, que no? Inorrez daukalean nahi deuelako. Geratzen azbe bai parte onagaz dela batzuk hori aukeri edukiela, ez? Elkartiek dauz, erakundiek aukeri edeki erreinsertetako eta gogotsu dauz de indarra deki eta iten dabe. Ike, ahora os sentiz integrados en la sociedad, ahora? Sí, por supuesto, sí. Lo que pedimos, no pedimos nada más, nada de otro mundo, que seamos gente normal. Gaurko egunen uste dit izan dela, aurre ditzi gehien apurtu ditudan eguna. Bai, hau errealitate hau beste begi batzuaz ikusiko tamendik aurrea seguru. Ze oin arte ikusten aban da, haien hori begitzen, baina oin pentsaukot jo. Ez dakit historizia badau, pertsona bada eta historia badau beratzen. You're broken down and tired of living life on a merry-go-round. And you can't find a fighter, but I see it in you, so we gon' walk it out. Move mountains, we gon' walk it out and move mountains. And now I'll rise like the day. I'll rise unafraid. Bueno, pues luego no vinen de kartzeleko kontuak eta ikusten, Mikel Goñerekin. Bai. Azkenin, bakotxe bizitzen duna horreri buelka ma eta hortik ikasi eta emeretxe besterik. Nesta, ala etxo petxo egin buera. Beti esaten da, eskartzelatik urtean zarenean dala saia, gero berriro be gizarteratzea. Eta, bueno, abere kasuen, jenteak lagundu etxela nahikoa, eta, bueno, daura, lanean dau. Jo, bageu, Zaballan eginan, eta egizu izan, kartzeli, ni betxan duaztan, ez da, ikustona, gobi xanti, hane, como, arnazi befalta etxengatzu bizkat. Osa, ketorkizune ondo ikusten duzu gogotzu. Ba, ahi, azkenean, gauzak ondo itxeko, ez da, asko bihar. Jendea bakasurekin da gogo badakazu. Aparte de kampun launtzeko preste honbirde baten bat, zeue preste honbizase aldatzen. Osa, kartxelak berak ez dutxu laguntzen. Ez, zeuke ukibizu predispozizinoi, beste lan. Eta han bat, eta han beste bat, eta hor beste bat. Bilbon egonga, kaldean bizidan jentiagaz, biziten ikuagaz, supergogorra. Detrás de esta mascarilla hay un ser humano, hay una persona.
pues en la mayoría no ven. Honei gehien impactatu ziena zan, sentitzen diala erabat invisibleak. Orduan norbaitek agurtzea, o incluso atentzea. Dirue baino, hola, tal, barre, barro, tal, eso, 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 pasaría otra vez por todo esto para ser el que soy ahora, pues yo creo que pasaría por todo esto para ser el que soy ahora, he aprendido mucho. Nik adibidez, Jonander ezagututa eta nik uste antzeko pentsatzen degula, azkenean zen pertsona bat, bizitza batetik zetorrena, eta bueno, ba, kalean gelditu dela, eta nik horrekin ikustet edonor gelditu laikela kalean, inoiz ez dakizu agian, ez dakiz zer gertatzea eta edonor, eh? Nik aparte de hori bardinek esaten duzu edo zein pasabaliako, ni nintzen kapasa begitzeko eta oin bai, pasetan az, eta berdinen gana juna. Pasatzea? Bai, badaki dauzela hor eta bai, juena. Ja. Zuzer ikasi dugu entzat da, nuke? Bai. Gau, gai hau izen da jebi, eh? Bai, gaineroa. Une batez ikusezin bihurtzen den magoak txalo zaparra da jasotzen du. Egunero kale bazterrean ikusezin denak aldiz, ez du inolako arretarik bereganatzen. Askotan nahikoa izaten da keinu txiki bat pertsona baten egunean ostarteak irekitzeko. Baina badirudi hori ere kostatu egiten zaigula. Espero dut, saio honetan bizi izan duzuenak bati baino gehiagori begiak zabaltzeko balio izatea. Kostatu egiten da irudikatzea bizi dutena baino egoera latzagorik. Hala izango litzateke ordea, voluntariorik egongo ezpalitz, pertsona horien oinarrizko beharrizanak asetzeko. Ilunpean dagoen jendea argitzen dihardute etengabe. Hala ere, kaleek oso ilun jarraitzen dute laguntzak gehiagoren faltan. Ez baita inoiz argirik soberan egongo, ez baita inoiz voluntariorik soberan egongo.